Boskote aparta, Vicente Gorostidi, Angel Mari Peñagarikano, Agin Laburu, Onintza Enbeita eta Oiana Iguaran. Datorren ordu eta erdi inguru honetan saiatuko gara, denok ondo pasatzen eta buruari buelta batzuk ematen ere bai, zergatik ez, dena ez da festa izango, baina bueno, badakizue, altxa eta hasierako agur bana mesedez. Kaixo arratsalde onze mardula, aurten jai arratsaldez aldatuz formula, egun argiz ez dizut kantatu sekula, ziur nago ondoren esango degula, arratsak ere ondo ematen dizula, arratsak ere ondo ematen dizula. Udako erritmoak hausten du oreka, sarri segunden ere ez dugu gordeta, ta gaur gure agendan ara amezketa, abuztuak omen du gaur azken domeka, ia azten dugun lanerako buelta. Amezketan frontoia bete zaigu jendez, geroko probaketan gelditzeko xedez. Sagarduak ta grinak antza dute berez, gutxi ez da ona ta gehiegila ere. Ordutegiak aldatzen, joan daneko boladaz, arratsaldez degu aurten, ta beste urtetan gabaz, sasturainen bildu gera, beti oidegun patxadaz, kafe motza eskatu det, eta beran istantaz, eta arduratu gera, buelta Espainia eta paz, iristen ikusi ditut, Erik Mas eta Carapaz, ea gu ere bageran, ondo amaitzeko kapaz, ea gu ere bageran, ondo amaitzeko kapaz. Atxaldeon lagunak, gaur gertutik, futboleko finala, pixkat bazterturik, orain bertsoen txanda zuen babesturik, gaien zabalera eta neurrien estutik, ea noagoa zen Felixen eskutik, ea noagoa zen
Felixen eskutik. Bueno, bertsolarien agurrak entzun da ofizioka jarriko ditugu, dadozela Onintza eta Bixente, mesedez. Bueno, festa egitea guztioi gustatzen zaigu, baina festetan ere gauza batzuk zaindu behar izaten dira. Eta horietako gauza bada zaborra. Amezketako kasua kontatuko dizuet. Azken urteetan udalak plastiko gogorreko edalontziak atera izan ditu. Eta tabernen eta txosnen artean banatu izan ditu zaborra gutxituz egin. Kontua da herri honetan nonbait, zenbaitzuek ez dutela edalontzia hartu eta edalontzi berberarekin poteatzeko ohiturarik. Eta plastiko gogorreko edalontzi ikaragarrik amaitzen zuten lurrean, hautsita, baita osorik zaborrontzian bertan ere. Jende askok ez ditu edalontziak minimoki ere zaindu, eta urtero udalak inbertsio bat egin beharra zeukan horrekin, eta aldi berean gero ikusten zuten zaborrak berdin jarraitzen zuela. Aurten plastiko gogorreko edalontziak ez jartzea erabaki du festa batzordeak, eta lehengora edo erabilera bakarreko edalontzietara itzuli gara. 4 egunengatik denak libre izan behar du, nola kudeatu festa egitea eta sortzen den zaburraz ardura izatea. Jaietan jaietan zerrez, ez da bai da ere heldu da, ta ze zaila den norbait sartzea, beste guztien barrura. Egia esan egina dugun, mundu haunik ez dut gura, bakoitzak ezin badu ona hartu, bere zaborren ardura. Baso gogorren moda izan zan, hain jarraipen urrikoa, eta berriro bueltatu gera, behin ibilita kitxoa. Herri langilea da mezketa, kategori haundikoa, urtean zehar papera iten deu, ta festetan plastikoa. Gauzak horrela egiten dira, beraz ordena horretan, ara zer gauza gertatzen diren, gure Euskal Herrietan. Baina jakin da plastikoa ze, arazo dugun planetan, azkenik edan beharko dugu, paperezko basoetan. Bai aldaketak izango dira, gutxi barrut derrigorrak, bukatuz doaz bizirauteko, behar ditugun altxorrak. Hemen goizetan biltzen dituzten, zabor pila eta tontorrak, sortzen ditugun oiek ez baino, gu bai gehala zaborrak. Nik enuke nahi beste herri baten, Kristoren mitinik bota, baina Bizkaian Zaldibarrere adibide bat dagota.
Kontzientzia hasi beharko, zaigu noizbait ate joka, bestela denok hil behar dugu, geure kakatan itota. Jesus onintza ez algearo ongo, gure kaka erdian hilik, baino azken aldi ontan gabiltza, gu hain narratxak ibilik, urrengo urtean bando atera, eta guk bete isilik, jardezagula antuxin bana denok lepotik zintzilik. Ola joaten gai ginen gazteetan kostaldeko festetara, ta moda hori zabaldu zuten beste herri denetara. Kordel bat jarri basoa eskegi, gauza hain zaila aldaba, gauzak pixka bat errestea ere, berez oso erreza da. Ta erresteko badet modu bat, etzazu egin dudarik, gauza asko baino herriko plazan, oraindik ez da askarik, aska haundi bat jarri erdian, ez da sagardo faltarik, hain animali baldin bagera, edan dezagun askatik. Eskerrik asko bioi, zatozte Oiana eta Agin, mesedez. Bueno, Oiana eta Agin, una bidean, alegiatik etorri baldin bazara behintzat ikusiko zenuten nola ari diren obretan ugarte eta amezketa artean. Badara matzate hilabete batzuk, ursaneamenduko odiak jartzen ari dira eta horren gainean bidegorria egiteko. Baina hori ez da gaia orain dator. Gaur etzen ituzten langileak ikusiko, igandea, baitzen. Baina demagon, autoan zatozetela elkarrekin. Eta langileak daudela bertan. Eta obrak pasatzen ari zaretela, arreta deitu dizue gauza batek. Langileen perfilak. Guztiak dira gizonezkoak, eta ia guztiak pertsona arrazializatuak edo batzerritarrak. Zenen eskutan uzten ditugu langintza ez aitortuak, igandetako baldintza txarrak ez dira guri otuak, baino guri putz egiten digu hemen aire girotuak, ta beraiek hor dabiltza aldiz eguzkiari lotuak. Arrazoi den bai hortxe zebiltzan eguzkitik eguzkira, ta batek daki zenbat hori jaten emanaz guztira. Gu errukitu egiten gera, baino zertaraino tira. Privilegioz osatutako bentanillatik begira. Bentanillatik baino ez
hoien zauriak orbaintzen. Nork hartzen ditik lanak, baldin ta ezpadik ondo ordaintzen, tauen txamponen beste aurpegia gure aitona monak zaintzen. Atxona monak zaintzia ere behin galdutako txura, baino neriak zaindu dizkinetik hasi nuen modura. Alere beste kontu bat dugu langiliaren lotura, asuntua da norra berasten dan beste denen kontura. Bai arrazoidek izenak enaik harrapatzen sorpresako, baino abuztuan brea botatzen zabiltzak gure presako. Eguerdiadek ordu honena beti esaten ditek bapo, neri galdera sortu oizaidak onena dan zenentzako. Papergabeko langile asko etortzen da urrutira, lan baldintza eskaxagoetan behar baita breatira. Eta gu biloko txe batian bentanilatik begira, ziarka baino honetarako olakuak bihar dira. Bai egia de guri eusteko horrelako zenbait talde, diru gutxiren truke lanean behar dalako bestalde. Hor galdera de gunun kokatu ta egin nahi nian galde, ea egoera aprobetxatzen degun guke gure alde. Amezketara joango gatun bilok bersotara lasai, alegitikan aurrera naizta aldatu amaika paisai. Eraginik handun galdetzen den nik zalantzarik gabe bai, baino asuntua da ez degula gure baitan onartu nahi. Eskerrik asko bioi, altxa Angel Marieta onintza mesedez. Eta tonuz aldatuko deu pixka bat. Berriz ere errepidera jarriko gea Alegitik Amezketara, bide hortan, eta Ugarte baino lehenago. Alegitik Amezketara zendoztela, ez dakit ikusi diozuen kartel naranja bat. Baserri baterako bidegurutzean lore ederraskoak daude, eta bidegurutzetik baserrirako bide horretan, egurrezko baranda eder bat ere bai,
nabari da baserri edo etxe horretakoek ingurua zaintzen dutela. Bada, kontua da, bidegurutzean lore eder horien ondoan kartel naranja badagoela eta honela dio. Hortentzien lapur nazkagarriak alde hemendik. Honintza, hortentzien jabea aiz. Peina gaur ere hortentzia batzuk nahi dituen, eta joan naiz honintzaren etxeko bidegurutzera, hortentzia batzuk hartzeko asmoz, baina goaiziekin hortentzia mozten hasia izenean hortxe ikusi duk honintza bere baserritik behera. Horrez daude loreak, udalak jarrita, naizuk hori pentsatu, zenuen apika, gerria dut loren, askuntzan utzita, eskuetan daukazu, hortentzi polita, itxoin pizkat ze orain dator margarita. Itxoin pizkat ze orain dator margarita. Lore batek aldauka, horren garrantzia, etxe inguru polita, loretan jantzia, zuk hemen badaukazu, nahiko hortensia, etzaite ola jarri, hartu pazientzia, etzan hobea izango, letxugak kentzia, etzan hobea izango, letxugak kentzia. Horri loke faltaba, deitzen zaio adi, errespeto pixka bat, baserritarrari, iritiko nazuen, ibilbide handi, neuk banatzen dizkiot gura dudanari, eta ez baloratzen ez dakienari, eta ez baloratzen ez dakienari. Hortensiaren saila, gauza ederra da, ta eramatekoa, orain da bola da, etzaite urduritu, ta hartu patxa da, 10 eamango ditut, hobe behar bada, ta Andreak esango dit, lo que me faltaba, ta Andreak esango dit, lo que me faltaba. Ez bat, ez bi, ez hiru, 10 baizera, atrebituko alzara, zuera matera, edo nor joan albada, edo zer hartzera, ni ere sartuko naiz gaur zure kotxera, zure Andrearekin kafe bat hartzera, zure Andrearekin kafe bat hartzera. Hauei begira nago, eunero, ederrak daduzkatzu, hainbeste genero, bakarra eramatea, etzazu espero,
bat orain kenduko izut, bita hiru gero, ta bide batez egin zure jardinero, ta bide batez egin zure jardinero. Jardinero beharrak neuke egiten ditut, gaur egin behar diot, txistuari zurrut, dena zuretzako nahi, 0 euroren truk, hortentziak derrigor nahi badituzuzuk, Tolosako azokan salduko dizkizut, Tolosako azokan salduko dizkizut. Zoratu egiten bainaiz, hau dana ikusita, zeinen ederra dagon, hortentsiaz jantzita, eta egin nahi nion, nik honi bisita, eta eman didazu, zuk bronka polita, lehen esan dezu baina, nunda Margarita. Lehen esan dezu baina, nunda Margarita. Ofizioak alde batera utzi eta Oiana. Bueno, 8 puntu prestatu ditinat. Bertsolaria izelako ezagutzea hugu, baina horretaz gain baditun langintza gehiago, Jakin Fundazioko komunikazioaz arduratzeaiz, Idia Zabalen badituzue, zenbait ardi, ama ere baiz, eta orduan izaera poliedriko horretaz puntu batzuk. Jakinen lanen baina gehiago jakin nahi. Jakin minak egin naulan hortarako gai, bestela ezin da egon inork azaldu zai, zerbait ikasten bada gehiago ere bai. Artzainak abuztuan oporrik ba aldu. Belarra ezin da langarretan salbu, ta gazta beharko da azokatan saldu, guk egunik ez dugu ondartzatan galdu. Izalen hemen bezain belar finik ezten. Ez haut ikusi oiek probatuz miresten, gu alegintzen gaituk onduaz obesten, ta berriz negurako larrea babesten. Aralarren zebiltzan hartzai gazte bila. Ni gaztea ote nauk zaukat duda pila, lehen aralarren uan alako kuadrilla, zergatik agortudan hausnartu dadila. Larrea edo plaza ikzerdun nahiago. Nik hemen hartzen diat mokadu gehiago, giro ederra eta txalotan abaro, nahi
nahiago udatan negu plazetan igaro. Udan jaialdiak ta gero txapelketan. Orduan nahi odiat larrerako buelta, baino horire egin behar diktarteka, jendeak leia ere gozatzen dik eta. Aurrak bertso zaletu zaizkin honezkero. Gerora gustatzerik nik ezin espero, nerekin pasadituk 100 plazatan edo, honena peña dala esateko gero. Eta azkena, inoiz deitu aldinate poliedrikoa. Itzori bertxotan ez dek hain tipikoa, baino gertazitekek denon neurrikoa, dagonera moldatu oidek betikoa. Eskerrik asko Oiana, lan pixkat egin behar izan den. Eta segidan altxa, Oiana, Agin, Angel Mari eta Vicente. Ez dakit zer pasazia da, lehenengo aldia da. Horriak gurasoen etxean imprimatu eta gai baten horria falta, baina eskerrak mugikorrean daukadan, beraz, lasai, ez dut momentuan pentsatutako gaia. Kuarrilakoak zarete, lauok, kuarrilakoak. Amezketako festak, 4 egun, azken eguna, eta bertso saioaren ostean, sagardo, dastaketa. Eta kuarrilakoak eta amezketarrak zaretenez, urtero bezala, taberna batean kasuelita eskatu duzue, eta juntzarete, sagardo dastaketara. Aginek urtero bezala, festa guztiak igaro ditu sagardo probaketaren zai. Oraintxe hasten dira Aginen festak. Oianak, lehen egunean, kuarrila egunean, bildu bazuen bildu, urrengo 3 egunetan, buelta eman ezinikago. Baago, baina etzekinago baagoen edo ez. Bisentek, urteak zeramatzan, umeak noiz koiskortuko zain. Aurten ja, umeak koiskortu ditu, eta 15 urte zituenean bezalaxe hementxe dabil. Egunero parrandara ateraz. Peinak egunero egiten du parranda, baina inoiz ez da nabarmentzen. Beti konpostura mantenduz, inoiz ez dio tragorpakar bateri uko egiten, baina inoiz ez du balantzarik egiten. Bota dute, sagardo bastaketaren aurreko itxafuegoa, sagardo bastaketa esoi da, eta ez dakit zuen artean nola zabiltzeten. Lehen egunean sobran esa edan nunta geroztik diot basta. Nik sabelean daukat oraindik Bixentek esan dun aska. Peña disimuluan zetorren, baino hor illa-illian. Txorixo egosilan mantxa dauka alkandora txurilian. Amasarra oso jota dago, eta begiratua me. Lehen oian ezinela baina, orain aiene. Laumea zieta festara, ta ene hau da sasoia. Laugarren eguna juergan eta oraindik ez det jogoia. Peñak nere izena ikasterik
behintzat ezin dut espero. Oian erena ulertuko, non behintzat mozkorra balego. Bixenteren asagarduaren gisa nahi detenten ditu. Heldutasunera iristeko bi irakin izan ditu. Elbi handian gizan laburu, hausen da sagardo fina. Nahiago nuken ere ondotik ezkutatuko bazina. Hitz egin ta tragoak eginez bapo gabiltza tarteka. Tontoan osatu degu ia 3. buelta. Ara Bixente 3. osatuta gehiagon zai. Lauazi ditunak nahiko luken 4. buelta ere bai. Peña zergatik eman nahi didak orain mina bilotzian. Bretan usaia antzematen dek ireitzan bakoitzian. Bixentek upela ustu duela, jaunak hau ondo aditu. Izan ez ere seme bakoitzak 3 trago egin ditu. Semeak esan ta bapatean urduritu zait barrena. Zaudete pixkat basoarekin hemen dator 4. Ta paperezko baso hauetan edateak poze eman dit. Peña balantza eiten ez dunak berez ez du orekari. Gorputz handiko persona baita eta gauzak hola dia. Peña asko miresten dit Peña asko miresten diat nik iretan izidadia. Esan dizute laburu da bilemen lata eta lata. Sardo eateai utzi zaiozo trabatu egiten zerata. Peña ez tala mugitzen baino gaur ez du balantza faltik. Aurten basoak endu dituzte eta ari da botillatik. Lauon artean ezin degunez fundamentuz bat atera. Bixenteren umeekin noak Coca-Cola edatera. Elkarren onduan jarri eta parrandazan egin kizun. Peña bulla egin gabe ere berdin ulertuko nizun. Gauza bati ozka egin diot eta sentitu dut nazka. Esan didate hau bera dala gazta inxuloko gazta. Peña orain denoi egurrean hau da gizonan joera. Gaztetan exelebrea ginen eta ez goaz obera.